Kaixo, gu Xuan, Gari, Aimar eta Oierria, eta hirurak kastinen sartzeko galdera batzuk ingoitu. Lehenengo galdera. Zer jaisten da hirurako festetan Elisatik? Uxoa. Ez, hurrengoa. Kukua. Ez da. Erenzura. Ondo. Bigarren galdera. Ze kirol da famatua hiruran? Futbola. Ez, hurrengoa. Xarea. Ondo. Hirugarren galdera. Zein tabernetan eskatu dezakegu euskaraz? Orbela taberna. Ez, hurrengoa. Arkupe. Hurrengoa. Hirurako estatua. Ondo. Laugarren galdera. Zein da hirurako hizkuntza nagusia? Gaztelania. Zazpikutara. Euskaraz. Ondo.